Bueno, amengoz, Eroskil, horien gau salida bat egun 60 kilometroko bizikletan, plan diferente bat, YouTuberako, da gauza hartu dira, gero errekuperateko, pim-pam-pum, egun 60 kilometro bezan gero txakala, bakixu. Nada, me naukazue, zein izango dan, bueltia. Hemen txepineko hau egitea. Chavales, proyecto jengibre, mira, de pello solo moura. A volar, a volar. ¿Qué va? Controla. Pagoi. La rondo se escuta edo, la hostia. Esklabo. Oian gauz erosketak, eta hon gurin kotxean etorri gara, izten erosketak bere baserrira. Eta txitxa hon buelta lekitxora. Bate baino gehiago hartuko da bere pajaratxua, baina nik neuk errezetira gutiko dut. Aurre esan da, indo, race cake de Lotus. Ingredientia kontzera gutuko du ezin dute, da gero jakin nahi gozu eselanin ikusi YouTubeen beste bideo. Fijo ni baino dut dela. Galletas, arroz risotto. Esto topa crema Lotus, osa que nocilla. Nik leche de arroz. Hau da maitza, da galleta, gero arroza hor nastia nocillas, eta berrio galletik gainean. Guztira, 6.000 kalori eta 900 gramo de carbohidrato. Osa que pajarorinik ez daukat. Tutero gero nahi gozue, sigan. Yo, what's going on? Guess who's back? GKT is back on the YouTube channel, yeah. Bueltan goz, off-season mis cojones, errespeto guztia ez, baina gaur daukaguna ez da normala. Así que, ja zabaltzen da bat astensora, bagoiaz bertara, da bertan kontago haitxu bestiak zeukagun, baina ni hor... ¿Qué lo va? Mierda. Eskatu de nave. ¡Nos fuimos! Guess who's back? Boys and girls. EITE, Montxe Institutora goia zano batera. Nek esplikako nago gaur zeukaun. Inopez. Leyenda zarie, tío. Tenka edo tira, hartu danan itzat zati bat, nire barrako gordatoz, deitxu bat bira. Gaurko erabakizak bizarko zalantzak dira, bueltak emotiaz kantzanaz, guazen harira. Mundu hau izango zangu zurrak egi balira, gobernuak baleude gazan eta ez gran baliran. Gaurko erabakizak bizarko zalantzak dira. Zen hugo portu egiten, lehen goiaz. Estia gatzin geratu diz ordenaida delako. Da, bueno, zuenok entrena leketrizi. Sorprendentemente, de puta madre goz. Da, megoz, lehen. Zema guatz, 308, entzuzue. Hori. Ja, separa gara, ibilbide desarrina egun guzenok. Da, 300 da, eta marrikoa da estia. Así que, ya sale si quien pueda. Primer arrebatau. Turrón. A turrón. Jazia. Jarri turro ya. Puta madre. Honik eguneko lado eta marra bat turreina. Aikena eguneko bat edo. Doktore! Saluda! Lau ordu da laurden, ondi izara hautzen. Gero eta 10 kilometro falta, ordu da erdi edo más o menos.
Da, listo. Hemen kada berratzu duz, baina tranqui, helduko gara. Bueno, gu hori gau, 0 kilometroko haitzen, mara nio da laira, da ja joan dugu San Miguel, lagun hori Ibarrik, ergo Ibarri unzgoiaz. Aela, el konta, se pasaban. Itxaila barreko nahi da, konto bau, bizikletaren da, amarra zautzera, bere gutxi. Eone, zoan diza, Arango jaz, ja egun da 15 kilometro. Danak fresko, eta inorrez da deskogaten, hemen danak fácil doi. Zora goia son, gasolinera, no, Julen? Gasolinera. Gasolinera, garrakargat. Uno ditia, el agua, da... Andertu bintzakalentzako. Andertu bi. God, Jonas, you're a sprinter. Jonas? Jonas? Yeah, you're on. Ah, sí. Hola, Torlarre. Ez dut ikusten, Bideo kamaran ez da ikusten, haren jatu zen zuzer. Etxean bi gizonezkoa nahi lanteet, gizonezkoa, emakumezkoa. Etxean, ba. Anda, Antor. Yep! Estamos fuertes, estamos activos. Vale, a ver, on farsa hori, lehenkoa broma izan da baina 6 kilometro gau, osea. Egun da bertamasi. Bale, bani hori nire laro gehitxik, ezinean, osea... Ez da izan aguenta da, hori gate, sakatzen, bitularre sakatu. Digiten... Da, hola noia, ez da, 20-30 kilometro. Baina hortzi. Ezio bizizan, osea, hon esango zue. Bitu baina, hori bado zeiaz. Tranquila, ben, berbetan bideun moan, zu normalenak etxen. Ja. Baina nire hainkak hori doz. Hau jako kartuen, bakarrik hainkak. Bataten erifen da ez dia kuenkan. Osea, eziot. Da, ja, gaina kuadrizesa ionen jalen. Osea, hormigoia baino fuerte bat ez, malarre bestetxu bat. Hori. Baina, bueno, ja legitxo usain dutzen da. Zige hori ze, eltze gainean, etxera, dutxa alban aztente hon, bestela bainera bat erosiko da tumbagonaz. Da gero ja, urin baserrira, jun, jan, da tumba. Jun, jan, jun bari jan da, jon, jan da, jun da ja, jon, jan da, jun bata. Amaitxu dugu! Listo. Easy. El chambeador. Martín. Nio, egarra generua.
Pero bueno. Ja, endo tontuna ikusi oso mogura, eta bideua neuka ezin ebalez, neuka mentxo. Horixe, egin duzan 160 kilometroak, ondo pasaren duen, gero gure artean bazterratu ginen, txarto jagan duen egiz esan, nik espero neban apurate hobeto jatia, baina, bueno, guztiaz geratzen zen. Da, hurrenguan plan hori atu badeko, hemen 160, berreunera edo hurbildu dikoara. Ikusteko ia txakalan ditu nore gartzen da.